Guk ezin dugu hoien proiektua gailentzen utzi. Euskadin ez dauka sarbiderik hoien ideologia duen ezerk. Zeren gure izaeraren eta naziotasunaren ukapena arrokeriz aldarrikatzen dutenei, gizarteak erantzun demokratikoa eman behar die. Erantzun demokratikoa, irmoa demokratikoa, baina erantzuna. Zeren esaten nuen bezalaxe batzuk, ahotxikiakin gustora geratu dira, esan dezala Boxek astakeririk handiena, zeren gero guk pixkat beragokin igoko dugu gure maila. Eta hori da arriskuan daukaguna.